Elkargunetan festa helduta, hogeita amalaura ja. Iaz errena egin ondoren, kolpeka ta kargu jaia. Txalapartak inuler liteke, etenaren esanaia. Abiadura zaldakorra bai, baina konpasez jarraia. Modako hitzak ditugunean, debekuta agindua. Magina dabil herri kultura, begiz jota ospindua, edo beste on identitate, aldarriakin mindua, beraz ipini makilak dantzan, badata zerrastindua. Aurtengo urtea berezia da, omenaldi bat tarteko. Ainoa Pili eta Irantzu, eskertu nahian hasteko. Gure baitara isilune bat, entzungo baita kolpeko. Naizta makilak noiz astinduko, etzauden dagoeneko, hemengo festa zurea ere, izan dadila eneko. Arratsaldeon, ez dakit, mikroa piztuta daukagun bai, entzuten da, ez da? Arratsaldeon eta ongi etorri guztiok, aurtengo txalaparta festara. Bistan da ez dala ohiko festa bat arrazoi askorengatik. Batzuk Elipagola bertsolariak abia puntua emanez gaurko jaialdi honi aipatu ditu. Berezia da, aurtengoa. Berezia da, iaz eten bat egin ondoren gatozelako. Ez nahita egindako etena, egoerak behartuta egindakoa baizik, eta berezia tartean ere sentimentuak gaur nahiko bor-bor izango ditugulako. Seguruenera ez da nahi genukeen ekitaldia izango, baina bai nahi du txalaparta festa orain arte izan denaren sustraiari eta enborrari heldu, bere bizkarrezurra diren edukiak mantendu, eta datorren urterako beste egoera batean egongo garen itxaropenaz, beste modu batera egin ahal izateko bultzada izan dadila. Itxaropen horrekin, gatoz behintzat gaur txalaparta festa hau egitera eta zuekin batera konpartitzera. Eta esaten dudanean, izango dituela ohiko edukiak, ba izango du nolabait ere noski txalaparta doinua, baina izango du txalapartak izan duen eta herri honi lotuta izan duen ibilbidearen seinale, izango du gure jatorriaren eta gure oinarriaren gogoratze bat eta ez galtze bat urtero egiten den bezala, eta izango da ere beste urte askotan entzun ahal izan dugun hainbat eta hainbat txalapartari entzuteko modua. Baina aldi berean ere izango da, eta somatuko duzue
batea baino gehiagotan, txalapartak etorkizuna daukanaren irudia ere. Jarraipen bat badagoela. Ez txalapartari astinduz batzuk urteluz ezaritzen direlako bakarrik, baita ere gazteetxoagoei ere erakusten ari zaien eta haiek ere ikasteko erakusten ari diren, ba nolabait ere grinaren adierazle. Hernaniko musika eskolak eta Txakuntxan taldeak antolatzen dute urtero bezala eta eskolatik datozkigu lehendabiziko bikotea. Aitor irakasle lanetan eta Ander bere 9 urtekin jarraikortasuna badagoela erakusten duen gaztetxoa, beraz has gaitezen txalaparta doinuak entzuten. Batek daki, Anderrek urte batzuk barru noraino eramango duen txalaparta, Hernanin izan dira bera bezala hasi eta gero goren gorenera eraman duten makina bat adibide. Bakoitzak bere funtzioa du, txalapartaren ezagupenean, zabalpenean eta jotze horretan batzuk esan bezala gorenera eramatea. Eta beste batzuk guri urtez urte eta plazer bat izaten da gogoratzea nundi gatozen, zeintzuk diren txalapartaren oinarriak. Eta horrek ere badu meritua, urtez urte, utxik egin gabe, familiko batzuk ez direnean besteak, beti Goikoetxetarrak eta Zoaz Nabartarrak hemen izan ditugulako jotzen, eta urten ere kale egin gabe hemen ditugulako. Gainera, pixkanaka urrengo generaziotara hemen ere zabaltzen, eta bueno, Mari Carmen da Peio uste entzungo ditugula aurrena, gero Isabel eta Maia, baina hau apuntatu behar izan dut, Gazteak oraindik ez ditut kontrolatzen, a ber. Badakit bat Maia dala, jarraipena badauka, eta bestea Leire esan diazue. Ba, hiru bikote izango diago, Goikoetxea eta Zoaz Nabartarrak, beti bezala ez dezaguna ahaztu nondik gatozen, nahi dezuenean.
Goikoetxe atarrak eta zoaz nabartarrak esan dugu, eta Simon eta Manuele joko zutela, goizu eta atarrak, ez dugu esan, Goikoetxe atarrak, orduan, beraien zatere, gure ongi etorria. Gu Goikoetxe atarrak esaten dugu beti, nahiz tatartian gero izeta sartzean, da bai, betikua. Seguro ez zaizuela inporta gainea. Animo!
azken bi urteak ez dira erresak izan, Sestaoko familia batean, familia txikian eta hundian, pentsatu nahi dugu, Enekoren galeraren ondorioz. Gaur txalaparta festa konbendu nahi du. Horrelakoetan, seguruenera normalean hitzak soberan egoten dira, eta nekez ordezkatzen dute, ordezkatu behar dutena, baina guk ere faltan botatzen dugu Eneko. Nosotros también le echamos de menos, Pili. Seguruenera berak nahiago zukeen Tilosetan egongo bagina, guk ere bai, beste giro batean, udaberriko gauiro eder batean, txalapartaz eta lagun arteaz gozatzen, baina egoerak ona ekarri gaitu. Beste formato bat, xumeagoa, baina bihotza jarri dute, eta somatuko duzue, hemendik eta amaierara bitartean txalapartan arituko direnek, bihotza jarri dute omenaldi honetan. Eta lehendabizi, egoera zailontan, Sestaoko txalaparta eskolari egin nahi diogu toki. Egin nahi dugu toki diot, txalaparta festan berezko tokia dutenak dira. 84an etorri ziren, gogoratzen zidan orain dela gutxi sendoak, lehenengo aldiz, Aitorrekin lehengo egunean hizketan, ia erresagoa zen esatea zenbat urtetan ez ziren etorri, Sestaokoak Bizkaia ordezkatu zenbat urtetan etorri diren esatea, baino dozenatik gora uste dugu izan zirela, asko behintzat bai, eta beti izan dute txoko bat txalaparta festan. Bi urte hauek ez dira erresak izan egoeragatik, baino pandemiak ere ez omen dio eskolari bere lana tajuz egiten utzi, sendoa bera bakarrik herrian, besteak bakoitza bere tokian, badakigu pandemia honekin eta etxean itxita ze zaila izan den ere egitea. Eta kezkatuta datoz maila emango ote duten edo ez. Gu seguru gaude baietz egingo duten hori sentimendu guztiarekin egingo dutelako eta bihotza jarriko dutelako hemen. Badakigu gaztetxoekin ari direla, berriro ere ahaleginetan lanean, segida eman nahi diotela eta adibiderik garbiena Aimar dutela, Enekoren semea, berak ere gogoa duelako eta batek daki urteren batean akaso Eneko bera ordezkatzera aita etorriko da. Bera ordezkatzera ez, bere leku propioa irabaztera etorriko da, baina zalantzari gabe lotura egitea ezinezkoa edo ez egitea ezinezkoa izango zaigu denoi. Beraz, gure animo guztiekin eta sentimentuak gailenduko diren pentsamenduarekin beste akats batzuk tapatzeko, lasaiago etor daitezen Sestaokoak animatu nahi nituzke etortzera eta zuek txalo bero bat eskaini mesedez. Bai, txuten da? Bai, bale, beno, hitz batzuk botatzea petxatutan euskan, baina, bueno, Marianek ondo labur bildu du, pixkate, hasi baino lehenago, luzatutako ideiak eta, baina bai, labur botan nahi nizukeke, ba, hori, lehendabizi, eskerrik asko Hernaniko txalaparta eskolari, musika eskolari, ondo jaso, kartelan ondo jaso duzuen moduan, ba, Eneko hemen bizi izan zituen, ba, bere bizitzako egunik, edo, bueno, ba, posgarrienak edo, berak komentatzen zuen, ez, 25. urte horrenak jasotako liburu horretan, eta ondo jaso duzue, bestetik, eskerrik asko, bebai, pandemia gatik eta, ba, bizi duguneten honi, ba, amaiera jartzeagatik eta berriz ekiteagatik txalapartari, nik uste dut komunitatea behar duelako, eta gure partetik, ba, hori, momentu latzak bizi ditugu, baina, eta, bueno, pandemiagatik eta, ba, aurten lehenengo aldiz, ez dugu ezer prestaturik ekarri, bi saio libre joko ditugu, eta horrezatik, barkamena, pizkat, lotxak komentatzen nion lehen Mariani, hori, gustatuko ideia baditu lako, baina hori denborarik ez, entzaiatzeko, eta, bueno, uste dugun, eman beharko genukeen maila, ez eskaintzagatik. Halere, hori, sentimendua jarriko dugu, eta etorkizunera begira, ba, mesu positibo bat utxik nahiko genuke, hori, esan ez, Sestaon, txalaparta eskola jarraitzen duela, etorkizunera begira, hori, gazteak ateako ditugula, eta txalapartaren doinua, ba, jarraituko duela Bizkaialdean, bale? Eskerrik asko. Thank you.
biztan den bezala, ensaiatu gabe badea ere, sestaok berriro ere Bizkaia ordezkatzeko txalaparta festan arazorik ez dauka. Eneko faltan botako dugu, baina dudarik ez dago, baina seguru berriro ere sestao izango dela txalaparta festan urrengo urte hauetan ere. Eta badakit gorra dela familiarentzat, baina eneko presente egongo da hemendik aurrera, bai Ainhoai eta baita ere Piliri eta Arrebari eta denei esan nahi diet, presente egongo da doinu guztietan. Kimu taldea dator orain, eta Sergio eta Txominek ere hiru pieza joko dizkigute, bat justu konfinamendu hasi aurretik osatutako bat, beste bat klasiko bat, eta beste bat 2010-eko txalaparta festara eramango gaituena, proiektu bat elkarrekin egin zuten, bi txalapartarekin jozuten pieza bat, eta orain gontan eneko faltako denez txalaparta bakarrarekin, baino pieza hura bera ekarri nahi izan dute biek bere omenez. Beraz, Sergio eta Txomin nahi duzuenean. Labur prestatu ditugu, beraz, denbora txiki bat hitz egiteko. Beraz, hasteko, bai, horre bat, omenaldi hori iteko eneko hori. Anekdota txiki bat, horretzen nahiz, amabost urterekin. Lehen aldikot ikusi nituela jotzen, irunaka, sestaokoak, txalaparta librean. Eta, bo, argituta egon nintzen, pertsona horrekin. Eta, emozioa ere bereziki, txalapartari guztiak ikustea, txalaparta festan egotea, Goikoetxeak, Zuaz Nabartarrak, Juan Mari, eta berriz hemen etortzea jotzea. Eta mire esker deneri, eta ongi pasa.
Agian bada sekretu bat kontatzeko momentua, eh? Zuek etzarete konturatu, baina Txominek beso bat ez dauka ondo, eta tarteka heldu dio, baina ez dakit zer jotze dute duen mutilonek besoak ondo dauzkanean. Tira, probatuko dugu. Esan dizundik, etzala nabarituko. Bagenekien etzala nabarituko. Bueno, eta hurrengoetaz, nik ezingo nuke zer esan, inork ez dakizuenik. Lehen esan dudanean Txalaparta Gorenera eraman duen hainbat lagun pasa direla eta izan direla Txalaparta festan urte luzetan kide, ba besteak beste hauek nituen buruan, ez? Oreka TX edo Oreka TX. Ez dute aurkezpenik beharrez hemen, da ez hemen dikampo, jende askok segunerera Txalaparta berai esker ezagutura egingo zuen, beste askorei esker ere bai, baino hauek mundu zabalera eraman dute ere. Eta azken lana, azken laneko doinuak ekarriko dizkigute. Behin da berriz entzun da ere gustora entzuten diren horiek, baina Txalaparta festarentzat propio moldaketa batzuk eginda. Beraz datozela. Thank you.
Olakotan ez tegu jakitan zer esan, egia esan... Normalen gauzak prestatuta eramate ditugu eta gaurkoan utzi dugu pixkate gure harima bueno, zer sortzen zan hortatikan, goxo-goxotik hasi gea, eta goxoan jarraitu nahiko genduke, bueno, igual badakagu... Baina, azken aldian egia da, gure ibilbidean, ba, harriak ematen digun goxotasun hori di, bueno, gaur hemen, bueno, ba, nolapet erabilina izan dugula, ba, gure lagun nahundia zan, enekori, ba, musu bat emateko, eta... Eta ez dago hitzik, ez dakit, oso presente dago guregan, egunero dago presente guregan, eta holako egunetan baskoz gehiago, ez dakit, zer esan, eh? Arrasa moztuta. Bueno, nik partekatu nahiko nuke, niretzat oparitxo bat izan zena, ez da, aipatu dugu familia, txalapartari familia. Egia da txalaparta festak askotan motz, labur gelditzen direla pixkat gure artean ere denok elkartzeko edo denok elkarren berri izateko eta bazkarian segun nun tokatzen zaizun, ba oikin aldamenekokin partekatzen duzu, baina oendala bi urte ba kiston suerti hau pari bat izan zen, kidetik kafe bat hartzea junda enekokin topatzea. Eta, ba bueno, gauz desentetaz hitz egin gendun, eta pixkatu azkeneko oroitzapen hori, ez da batez ere aitatasuna hitz egin gendun, da, bueno, netzat oso polita izan zen hori partekatzea. Egia da, bueno, ekaina zetorren eta Jose Anton Artzeren omenaldia prestatzen egin egin Usurbilen, da beha etorriko zala, sin falta. Eta, bueno, baetzen ala izan, ez da, gauzak okertzen hasi ziren, eta hoxe. Bueno, ba, muxo hondi bat eneko. Thank you.
Esan, bikoteari Ainhoari eta Irantzu Arrebaria zelana jarri dizuegun Piliri gero esplikatzen hemen esan den guztia. Digo Pili que menudo trabajo tienen en intentar trasladarte a la madre de Neko toda la literalidad de lo que aquí se está intentando hacer llegar sobre lo que es en Neko en la gran familia de la Txalaparta Festa. Siempre tendrá un lugar preferente, siempre tendrá un lugar destacado. Y seguramente, aunque acertáramos en las palabras, no servirían para llenar el hueco que él ha dejado, ni para tampoco suavizar la herida de su pérdida. Lo tenemos claro. Pero espero que al menos, aunque no nos hayas entendido la literalidad de todo lo que aquí se ha dicho, te hayamos sabido transmitir que se le echa de menos, que se le quiere y que siempre tendrá un sitio, siempre tendrá un hueco en la Txalaparta Festa. Tanto es así que estamos llegando al final, gazteleraz esango dut pilik ere uler dezan, estamos llegando al final, queda la actuación de Txakun Txan Txakun, el grupo de Hernani, es tal que va a tener una pieza propia en Eco, que la ha compuesto el alma, yo digo que es el alma, esto me lo he inventado yo, pero para mí es el alma la Txalaparta Festa, que es Juan Mari Beltrán, y que él con todo el grupo le va a dedicar a Eneko y a todos vosotros, usted dugulako merezi duela.
Laguna aparta izan da. Oso mutil sentibera, bizitutako emozioz hartzen zuena eta emozioa transmititzen zekiena. Bere gaixotasunaren berri jakin bezain pronto, hots mezu bat bidali nion. Segituan erantzun zidan, honako hau esanez. Mila esker, Juan Mari, zure hitzek bihotza ukitu didate. Tarteka izaten genuen elkarren berri, eta maiatzan, txalaparta festaren bezperan, mezu bat bidali zidan, besteak beste honakoak esanez. Aupa, Juan Mari, azken aldian ere hitz egin genuenean txalaparta festara joateko asmoa nuela, ezinezkoa izango zait, berriz nago ospitalizatua. Nahiko aurreratua dago nire minbizia eta ezin da ezer egin itxarotea baino. Beldur naiz minbizia oso arin baitoa. Ezingo zaituztet bihar bisitatu. Lehenengo aldia falta naizela 8. ediziotik. Hau amorrua eta hau beldurra. Gurekin urtez urte. Ez dugu aztuko nola bukatzen zen 25 txalaparta festa liburuaroako eskaini zigun idatzia. Bihotzetik sortutako hitzez adierazten dut eta zin degizuet idazteak unkitu egiten hauela. Nire bizitzan izan diren egunik ederrenen artean daude Hernaniko txalaparta festan bizi izandakoak. Eta ekainak 8, goizeko 6, orduan ikusi nuen Aitorrek bidalitako mezua. Aita, Eneko Sestaukoa hilda. Hau kolpea. Egun hartan nire burua ezen ibili nenbilen tokian, Enekoren oroitzapenetan baizik. Eta orduan hasi ziren nire buru hortan saltoka Enekoren omenez egindako pieza honen lehen notak. Erritmo berezi batean, berari gustatzen zitzaion bezala. Eneko, beti izango zaitugu gogoan. Eskerrik asko, bi hotsez. Thank you.
Beno, ba, horrela iritsi gea amaierara, soli geratzen zaigu bi gauza bat, zuei den hoi eta bereziki holtza gainera etorri diren guztiei eskerrak ematea hemen egoteagatik. Txalaparta festak urtebeteko etena izan du, baina egoerak behartuta ez besterik. Eta bigarren eskaria azken esfortzu bat Ainhoari eskatu nahi nioke Nekoren bikoteari. Etor dadin, denon izenean, antolatzaileen izenean, Lore Sorta bat eskaini nahi diotelako Aitor Beltranen eskutik. Eta eraman dezala Lore Sorta horrekin, hemen gauden gu guztion eta Txalaparta festaren familia handia osatzen duten eta egoerak behartuta gaur hemen egoterik ez daukaten guztien maitasun guztia. Mila esker.